Arratsaldeon Baionatik, Ipar Euskal Herriko hauteskundeen emaitzak berehala, erreakzioak eta analisia ere bai. Ongi etorri. Zentro eskuina indartua eta biziki pozik, Ipar Euskal Herrian hauteskundeak irabazi baititu kasik kantonamendu guzietan, hemen bezala Uztaritze eta Urdazuri aldean bozen 58% pasa. Junkoten gira, beharko dugu antzinan begiratu, segitzia goelana, gaztentzat edo laborantzentzat eta hemengo diendientzat akitzeketzeko, ahunkoten gira. Zentro eskuinaren buruzagiak ere aixe irabazi ditu hauteskundeak bere eremuan, eta ostegunean berean Pirineo Atlantikoetako departamentuko kontseiluaren buru hautatuko dute berriz Jean-Jacques Lasser. Niretzat, launa da, eta nahi dut harrikin segitu, gizon on bat da, ahuntona, eta berdugu, bada hainiz gauzak egiteko oino, eta nahi dugu harrikin segitu, omen 7 urteen zat oino. EH bai irabazlea izan da lehen aldiko Zendaiako kantonamenduan, Iparraldeko ezkerreko ordezkari bakarrak dira, duela zenbait urte, Jean-Michel Galan eta Alain Iriar abertzaleak egin zuten lanari segida emanen diote. Konten dira, berristen dira lehen itzuliko emaitzak, orain bihartik aurrera dagokiguna da lanean aritzea, kantonamenduko herritar guztien ongizatea eta geroa hobetzeko asmoarekin. Garaipen hau posible izan da, hainbat militantek lan egin dutelako, bai azken aste hauetan, baina bai azken urteetan, eta haiei esker beroenak ere bai, hautesle guzti hoiei, gure alde bozkatu dutenak. Zoritxarrez beste behin, abstentzioa ere aski handia izan da, eta horrek esan izan dugun moduan, apaltasunez aritzera eramaten gaitu. Hendaiako kantonamenduan EH bai nagusitu zaio ezkerreko bertze hautagaitzari, Alderdi Sozialistak zituen 3 kantonamenduak galdu ditu, Hendaiakoa alde batetik, baina baita ere Baionako 2 barruti, Christophe Martenek hauteskundeak galdu ditu 88 bozengatik, eta Henri Etxetok 29 bozengatik. Pena handia, siur da, hori galdu dugu eta boz kopuru tipiarekin. Jakinez lehen itzulian, paperean ezkerra anitza hor zen, plazan, eta esperantza genuen bigarren itzulian dako, eta ikusi da, baina ez dugula bate dinamikarik piztu, ezkerra ez da mobilizatu, eta hoa ikusten da emaitza. Gaur egun usten ditugu Baionako kantoiak eskuin zentroari, jakinez biharko egunak zailak izango direla, sozial mailan, eta izango gira maleruski hor ere berriz begirale. Erran bezala, sozialistek Baiona Iparra eta Bokaleko aulkiak galdu dituzte ere, hemen hautagai independenteak nagusitu baitira. Alde lan bat izan da, biztan da, bukan dugu Baionako alkatearen sustengua, Bokalekoarena, eta elkarlanean aritu gira, talde sendo batekin, eta biziki kontent gira hortaz. Gaiten ziguten ez ginela bigarren itzulian izanen, kantonamendu hori ez genuela sekulan irabaziko, Alderdi Sozialistarena zelako, eta erakutsi dugu lanarekin, programa biziki konkretu batekin, eta etiketa politikorik gabe lortzen altzela kantonamendu hori irabazten eta Bokales eta Baionesen boza eramaiten. Zentro eskuina nagusitu da kasik kantonamendu guzietan, mendialdean, edo kostaldean, baina hemen ekologisten emaitzak aipagarriak dira ere. Eta bertzalde, Akitania Berria eskualdean Alain Jusse sozialista nagusitu da, aurten ekologistekin aliantzarik egin gabe ere aixe irabazi du, eta gehiengoa du bakarrik 5. legealdia egiteko. Eskuin muturrak uste baino 5 gutiago bildu zuen, ondotik sailkatu dira eskuindarrak, berdeak, eta azken tokian Macronzaleak, abstentzioa handia izan delarik 73 pasa.
Bigarren igandez, abstentzioa izan da garaien nagusi. Niretzat tristea da, oso tristea da. C'est un droit, c'est une obligation. Eskubide bat bete beharra dela dio. Des centaines de millions de personnes n'ont pas... Munduan milioika lagunek ez dutena eta dugun heinean erabili behar dugula, baina ukazina da haustura bat badela eta horren atzean arrazoi asko daudela. Uste dute ere abstentzioan badira hainbeste iritzi. Erakunde hauek duten garrantzia ez ezagutzea batetik, C'est eux qui défendent nos dossiers. naiz eta eskumen zabalak dituzten. Eta, Si on ne va pas voter, bozkatu ezean ezin badugu ere ordezkatuko gaituen inorra aukeratu, On est trop loin du centre de Bordeaux. erabakiguneak oso urrun eta sarri herritarrek esandakoari entzungor egiten diotela uste dute. Herritarrenak ez diren interesak lehen etxiz. Eta guzti horretan gazteen abstentzio handiak ematen du zer esana. Ezke gazteak, uste dute gazteak nekatutak dira. Uste dut seinale bat dela ere bai politikari beste hatz bat eman behar diogula, beste hurbiltasun bat eman behar zaiola, gaztei interesa pizteko. Naiz eta galdera hau, À qui faire confiance? À qui? C'est pas évident. geroz eta edatuago dagoen gizarteko geruza guztietan. Parte hartzea biziki apala zergatikote. Egia da, departamendu eta eskualdeko bozak kontestu hortan ere, jakin behar da ere krisiatik ateratzen girela eta behar da jenainitzek beste gauza batzu bazituen buruan eta bozkatzerat joaiteko gogorik ez behar bada, baina nik uste dut badela olako urruntasun bat ere eskualdearekiko. Akitania berria dela handia, Austria galtzen gira pixka bat. Harremanak ditugu bai Poitou-Charentes eta zeaekin Limousinekin, baina Akitania zen gehiago eta departamentalei dagokienaz. Handiak dira ere kantonamendua gaur egun. Euskal Mendia deitu barnekaldeko kantonamendua, Baxe-Nafarra mendialdea eta Xubero osoa lehen bi kantonamendu bagenituen Xuberorentzat. Izan departamendu edo eskualdearen gaitasunak gure eguneroko bizian importantak direla eta baina behar bada guk ere naiz eta edabideak aipatu ditugun boz horiek, behar bada ez dugu aski pedagogiarik egin edo, behar bada. Baina berriz diot, arrazoin desberdinak direla, pentsatzen dut, eta fenomeno aski komplexua dela abstentzio hori. EH bai gero eta indartsuagoa da, hori ere begiratzen zaio. Aspaldiko lanaren fruitua dela. Baina gogoan dut ere, garaian, 80ko hamarkadan abertzaleek ez zutela beraien burua presentatzen kantonamendu guztietan, emaitzak ziren 3% zerbait, 5 iristen zirenean hau lorpena zen, gaur egun, bigarren itzulirako kalifikatzen dira. Argiki, EH bai abertzaleak bigarren indar politikoa bilakatzen ari dira iparraldean, hori argiki. Senditzen dira desberdintasunak behar bada Baionako hirigunea eta Barnekalde artean. Baionako hirigunean sozialistak oraindik, sozialistek badute oraindik indar, baina hala ere ikusten da EH baiek ere hirigunean ere bozak irabazten dituela. Halere ez dute lortzen, ez diote buelta ematen gaiari. Zentro eskuinak eta eskuinak jaun eta jabe dira edo andere eta jabe dira atzotikan. Iparraldea berriz ere xuri-xuria da eta galtzaile handiak direla sozialistak, dudarik gabe. Hori Pirineo Atlantikoetan, Akitanian Alain Rousek irabazi baititu hauteskundeak. Lehena da, kasiktoki guztietan, departamentu guztietan, Akitania berrian eta iparraldean ere bai. Eta hor, badirudi atzo bi populuk, bi errik ezberdin bozkatu zutela Ipar Euskal Herrian. Ze departamentaletan gehiengo bat zentro eskuinari, baina lehen indarra eskualde herrialde eta zera hauteskunde haietan, Alain Rousek. Orduan, ote da gehiago Alain Rousek alderdi sozialista baino, hau posible da ere bai.
Jaun Andereako naino gaurko emanaldia, bagoaz Siberuraino, antxe Abdelkader Pastorala prestatzen baitute helduten udan, 3 emanaldi eskainiko dituzte, eta bihar emanaldi berezia eginen dugu haiekin. Bihar arte.